Kaixo eta ongi etorriak behartzegun batez, Unat magazinera gaur hortzirala dugu urtarrilaren 20. eguna, bagoaz aitzinera ere 2023 honetan zeagudo pasten den urtea. Bueno, gaurkoan elkarrizketa interesgarri bat ekartzen dugu izan ere, Iruñeko Arturo Kampion euskaltegiak 50 urte bete ditu 2022an eta horren karietara dokumental bat atera dute. 50 urte 11 istorio izenekoa. Bueno, hain zuzen ere horreta solasteko, edo behintzat, eskusa horrekin, solastuko gara Arturo Kampionen historiaz eta horretarako bertako irakasle den Xabier Martinezekin, egonen gara elkarrizketa interesgarri batean, ikusteko, zein izan diren, urte guzi hauetan egon diren mugarriak, anekdotak, historiak, bartzerik, sarrera txiki bat izanen da guzi horretara, baina, elkarrizketa erraten genuen bezala interesgarria. Hori guzia, baino lehen beti bezala, has gaitezen edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1980ko urtarrilaren 20an Jimmy Carterrek, Estatu Batuetako presidenteak, Moskuko Olinpiar Jokoak bertan bera uzteko eskatu zuen, SESBek ez bazuen Afganistanetik 4 astetan alde egiten. 2001an George Walker Bushek bigarren aldiz hartu zuen Estatu Batuetako presidente kargua, 53. presidentea izan zelarik. 2008ko egun honetan Joseba Llorente futbolari Hondarribiarrak Izarren Ligako golik azkarrena sartu zion Espainoli. Eta 2009an Barack Obama Ameriketako Estatu Batuetako historiako lehen presidente afroamerikarrak kargua hartu zuen. Gaurko lerroburu nagusiak. Elurteen planaren larrialdi aurreko maila indargabetu du Nafarroako gobernuak. Nafarroako helmugetako jasangarritasun turistikoaren 2023-2025 lurralde plana aurkeztu du Fiturren hurrengo 3 urtekorako ibilbide orria. Iruña bere kalkulagailua aurkeztu du Fiturren ospatuko diren ekitaldien karbono aztarna neurtzeko antolaketa iraunkorragoa erraisteko tresna gisa. Beti norbaitekin adinekoen bakardade egoerei aurre egiten dien programak bere jardun eremoa zabalduko du Txantreara eta Iturramara. Estatu Espainiarreko behi esne ekologikoko ekoizlen elkarteko lehen batzarra anizen eginen da otsailaren 4 eta 5. Ziudadelako labean Ester García Urquijoren Margeriteren omenezko abestia argi eta soinu instalazio honen da ikusgai. Artistak Margerite Durasek idatzi eta zuzendutako India Sound filma ikusteak eragiten duen esperientzi sensoriala birsortzea bilatzen du. Hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astea 23tik 29 ospatuko da Gaztanen honen aurkezpena egin zen atzo Iruñan Karrikirin. Goazen orain, asteburuko agenda kulturalarekin. Hortziralean gaur, Bar Gloria Nerea, Ibarzabal, Salegiren liburuaren aurkezpena Zaldiko Maldiko elkartean. Nerea Ibarzabal, 1984an Markina Xemeinen jaio zen. Bertsolaria, idazlea eta kazetaria da, eta hau da bere lehen eleberria. Atxaldeko 7:30. Labagunearen itzali telefonoak antzerkizikloaren barne hitz esana. Antzeslana Mejillon Tigre kolektiboaren eskutik. Atxaldeko 7:00 Laban, sarrerak 5 euro. Baita ere Lego tailerra Iruñezarra euskaltegian urtarriaren 20an, gaur bertan arratsaldeko 5:00 Discover Bricksen eskutik. Eta Bizilurreko nekazaritza azoka Gardena geltokin atxaldeko 5:00 atxaldeko 8:30. Azkenik Silvia Platen beirazko kanpaia, irudiz beteriko eleberriaz arituko dira irakurle taldean Katakraken atxaldeko 7:00. Larunbatean berriz, Charlie eta Txokolatezko Fabrika filma Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 6:00. Sarrera euro bat izanen da. Txarteldegia filma hasi baino ordu bat lehenago zabalduko da. Eta Joseba Sarrionandia idazle famatuak eta Ines Osinaga abeslariak katuen kontuak emanaldia aurkeztuko dute datorren urtarrilaren 21an larunbatean Tafallako kulturgunean.
Emanaldia 7etan izanen da eta sarrerak dagoeneko salgai daude 6 euroren truke. Eta igandean Euskal Telebistako Goazen sail arrakastatsua baluarten bueltan izanen da Goazen 9.0 kontzertu emanaldiarekin. Telesaileko protagonista kontzertu bira berri bat hasiko dute eta baluarten pertsonaia ezagunak eta berriak elkarrekin arituko dira denboraldi ezberdinetako kantak eskainiz. Eta baitere, igandean, txiki antzerki musikala Te Diferentzia taldearen eskutik Antsoaingo antzokian atxaldeko 6etan. Ikus dezagun egunkarien azaletan ze berri atera dituzten. Diario de Notiziasen lerroburu handi batean, Gorenak espetxealdia berretsi die Osasunako 4 zuzendari oiri betizi irabazten uzteagatik ordaintzeagatik. Faltsutzeagatik zigorra murrizten du, baina dirua eskuratzen duela berresten du. Zigorra 5 urte eta 7 hilabetekoa da Bizkairentzat, 5 urtekoa Arantxako eta Azkoienentzat eta 4 urtekoa Bandresentzat. Xabi Torres eta Antonio Amaia kirol ustelkeriagatik zigortutako lehen futbolariak. Argazkian berriz Javier Esparza, Alberto Bonilla eta Javier Garziaren aurretik pasatzen da. Eta izenburuan, Navarra Sumako bazkide horiek ez diote elkarri begiratu ere egiten. 3 alderdiak banandu egin dira foru parlamentuan eta bertze boto bat ematen hasi dira. Pepek, Sayas eta Garzia, Adanero aurkeztu ditu Madrilen, alderdiko idazkari nagusiak harrera egin ostean. Berri gehiagotan, Cortesek pala eolikoak birziklatzeko planta bat izango du, 23,9 milioi turismo planetarako, horien artean esako urparke bat egiteko, eta Koldo Martinezen senataria izango da Geroa Bairen Iruñeko alkategaia. Azkenik, Europak Marokoko giza eskubideen urraketa salatu du. Diario de Navarran argazkian Nafarroko herri bat erabat elurtuta eta izenburuan metro erdi elur baino gehiago Nafarroko Pirinioetan. Lerroburu handi batean, izotzek elurraren lekukoa hartzen dute eta uholde arriskutsua arintzen dute Nafarroan. Errepidek normaltasuna berreskuratzen dute, baina izotz plakak izateko arriskua dago. Foru erkidegoko iparraldean eta erdialdean 4 gradu eta 6 gradu 0 azpitik izanen dira minimoak. Lerroburu gehiagotan, Gorenak Artxankoren zuzentaraua espetxera hurbilduko du, Cortes haize sorgailuen palak birziklatzeko plantaren egoitza eta Junqueras traidore tratatua protesta sezesionista batean. Gara egunkarian, lerroburu handi batean, Baionan pentsioen erreformaren aurkako jarrera zabala. 10.000 pertsona inguru mobilizatu ziren atzo Lapurdiko hiriburuan, Borneren erreformaren aurka sindikatuek hexagonoan egin zuten deialdi bateratuan parte hartuz. Bertze lerroburu batean, Macronek ez du muga irekitzen, naiz eta Schengenekin batekin. Argazki handi batean berriz Donostiako Konstituzio plaza jendez beteta danborradaren egunean, eta izenburuan danborrek eta upelek markatzen dute Donostiako taupada. Berri gehiagotan, Osasuna, kasuko zigorrak apur bat arindu ditu Gorenak. Berri egunkarian lerroburuan testigantza bat. Apaiza behin eta berriro ikusten nuen herrian, lotxari gabe ibiltzen zen. Zumaiako elizgizon batek 1981 urtean abusuak egin zizkiola kontatu du Andre batek. Urteekin konturatu nintzen bertze batzuek ere bazekitela Ramonek zer egiten zuen, adierazi du. 2015an zendu zen hura. Argazkian, sindikatuek deituta atzo Baionan egin zuten manifestazioa. Eta izenburuan, jendetza Macronen erreformaren kontra. Izenburuan, Frantziako gobernuak proposatu duen erretreta sistema injustu eta bortitza salatu dute 10.000 herritar inguruk Baionan. Sindikatuek bertze protesta egun batera deitu dute hilaren 30 Lerroburu gehiagotan, Lourdes Oiarbide Movistarreko txirrindularia gogoz nago taldearekin batera azten jarraitzeko. Baita ere, ijitoenganako jarrera arrazistak oso zabalduta daudela agertu du ikuspegik, behatokiaren azterketa baten arabera, 10 herritarretik 4 ez likeke etxe bizitzarik alokatuko ijitoei. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia, Koldo Martinez Iruñerako Geroa Bairen alkategaia.
Asteburuan eginen du Publiko Koalizioak hautagaitza. Bigarren aldia izanen da Koldo Martinez Iruñeko alkate izateko aurkezten dela. 1981an Euskadiko Ezkerraren zerrendaburua izan baitzen udal hauteskundeetan. Egun Nafarroko senataria da Madrilen. Alboko berrian, Carlos García Danero izango da PPren Iruñeko udalerako hautagaia. Eta azkenik, Gorenak osasuna auziaren zigorrak baieztatu ditu. Ikus dezagun baita ere asteburuko eguraldia. Gaur giroa baretuz baina hotzetik jarraituko du. Goizean oraindik hemenka zaparradaren bat botako du, baina eguerdirako leku gehienetan atertuz joanen da. Elurkota 700-800 metroren bueltan. Arratsaldean hodeiak nagusituko badira ere oro har ateri eutsiko du, baina baliteke iluntze partean Bizkaia eta Araba mendebaldean euri pixka bat egitea. Arratsaldean iparraldeko haizea ahulduz joanen da. Gauean hodeitza gutxituz joanen da, batez ere ekialdean, eta asteburuan hotza eta izotza izango dira protagonistak. Bihar, tenperaturak koxka bat bera eginen du, eta giroa hotza izanen da. Goizean goiz, barnealdeko leku askotan zeropeko balioak izanen ditugu eta izotza izango da protagonista. Gainerako orduetan ere, giroa hotza izanen da eta maksimoak barnealdean 8 graduren inguruan geldituko dira eta kostaldean ozta iritsiko dira 10 graduetara. Hodeitsu agertuko da zerua eta litekeena da tarteka zaparradaren bat botatzea, batez ere eguerditik aitzinera. Elurraren maila 800-700 metro artean kokatuko da eta baliteke gauean gehiago jeistea, baina prezipitazioa ez da ugaria izanen. Iparraldeko haizea indartuz joanen da. Eta igandean hotza nabarmenduko da. Barnealdean izotza botako du, zenbait lekutan izotz handia egin dezake, eta Gipuzkoa eta Lapurdiko kostaldeko zenbait zonaldeetan ere zeropeko balioak neur litezke. Egunez ere giroa oso hotza izanen da, eta ipar edo iparrekialdeko haize finak hotz sentsazioa areagotu eginen du. Goizean mendebaldean hodeiak ugariagoak izanen dira eta arratsaldean ostarte politak nagusituko dira, batez ere ekialdean. Egunaren amaieran hodeiak ugarituz joanen dira. Seguro honitzetan aitu duzuela Arturo Kampion, izen hori, norbaitzen, baina baita ere zerbait, euskaltegi bat delako, hemen Iruñean dagoena, akaso, bastan bidasoa zonaldeko ikuslek ez dugu hainbertze ezagutzen, Iruñekoek seguro gehiago, edo zein kasutan euskaltegi garrantzitsu honek 50 urte bete zituen iaz, 2022an, horren karietara hainbertze ekitaldi, ekimen bazkari eta afera egin zituzten, eta baita ere, dokumental txiki bat atera dute, 30 minutokoa, 50 urte, 11 istorio izenekoa, eta eskusa horrekin arituko gara solasean, hain zuzen ere euskaltegi honetaz, eta planeta horren inguruan dauden kontu guzietaz, eta horretaz solasteko hain zuzen ere bertako irakaslea den Xabier Martínez de Lezearekin egonen gara gaur arratsaldean. Atxaldeon, Xabier? Bai, zuri ere. Mil esker gurean egoteagatik. Xabier, 50 urte, zure 50 urte bertan lanean? Ez. Gazteagoa naiz. Gazteagoa. Baina ez zait asko falta, ez nik euskaltegian ez dakit 20 urte bai. Ez zehazki ez dizut esanen, baina, bai. 20 urtetik gora bai. Bigarren txiste bat banuen, norbait baden hor 50 urte segitzen dola ikasle lanetan, hor ega ezin atera edo... Bueno, ez dakit, 50 ez da iritsiko, baina bada bakarren bat, urte mordozka hasi nintzenean ari zen nik ere bada, bai, eta, horako ibilbide dilatatua duen ikaslerik ere badugu, bai. Bueno, Arturo Kampion atera duzue, dokumental txiki hau erraten genuena, 50 urtean meika historio, aski interesgarria, ikusteko aukera baldin baduzue, nik ere ikusi dut eta gozatu gainera, eta hasierako zatiak aso deigarriena egin zait, kontatzen delako pixket nola hasi zen, zein zen testu ingurua, eta hortaz galdetuko dizut, Xabier, nola hasi zen Arturo Kampion euskaltegi hau? Bueno, esan duzun bezala, 50 urte bete zuen euskaltegiak joan zen urtean, Euskal Herriko zaharrenetakoa da, Iruñeko zaharrena,
historia luzea du, eta historia horretan, oraingo perspektibatik oso interesgarria egiten zitzaigun, eta horregatik dokumentala egitearen ideia, euskaltegiaren sorrerako urte haiek nolakoak izan ziren, nola bizi izan zituzten euskaltegia sortu zutenek eta protagonistek, beraiek, eta bereziki horretan aritu ginen pixkat investigazio lanetan, edo lekukotzak jasotzen, ezta? Eta denek gauza bera aipatzen zuten, gauza jakina da, baina garaio horietan Iruñean jendea oso mugitua zen, gazte jende asko zegoen, frankismoaren azken urteak ziren, euskaltzaletasun gozea zen, segurazki, gizartean, ez bakarrik euskararen inguruan mugitzen zen jendea, beste hainbat arlotan ere oso jende inplikatua eta mugitua, eta gauzak aldatzeko gogoz, eta gauzak egiteko gogoz. Eta hor nik uste bazela gizartean horrelako borbor moduko bat, euskararen aldekoa nola ez, baina beste gauza askoren aldekoa ere bai, eta aldaketa gogo hori, eta ez da kasualitatea nik uste testuinguru horretan euskaltegia, ikastolen mugimendua ere ez hasi igual, baina bai hor berrindartu eta ez orain ezagutzen ditugun ikastolen sorrera izan zen, eta ez dakit nik uste dut hor kokatu behar dugula, pixko bat, eta euskara berreskuratu eta berrindartze lan hori abian jarri zuen belaunaldi horrek, eta uste genuen merezi zuela haiekin zuzenean hitz egitea, bizipen horiek jasotzea, eta bizi izan zituztenendako oroigarri gisa, baina baita ere lekukotza hor geldi dadin besteontzat ere. Nola izan ziren hasiera horiek? Nola sortu zen Arturo Kampion euskaltegi hau bera? Bueno, euskaltegiak, propio euskaltegi bezala nik uste hori baino lehenago euskara klaseak antolatzen hasi ziren. Zerrakinik euskaldun bat irakasle lanetan, igual irakasle formakuntzarik eta izan gabe ere, ez? Baina, honek badaki euskara, eta benga, klasetxo batzuk, benga, pixka bat hurbiltzeko eta ezagutzeko, ez dakit zer, eta holako ekimen txiki asko, izan zirela, garai hartan, eta horrek poliki-poliki forma hartu zuen nik uste, eta ikusi zuten beharra hori hobeki antolatzekoa, edo jendea gehiago elkartzeko, edo errazago, lokala bilatua, eta mugimendu horretan, azkenean, dokumentalean azaltzen da, azkenean lortu zuten hauek pisu bat alde zaharrean, eta pisu hartan hasi ziren klase horiek modu antolatuagoan edo ematen, artean, beste toki batzuetan ere eman zituztela, dokumentalean dena ez dago jasoa, baina dokumentala egiteko egin genituen elkarrizketak luzeak izan ziren. Eta han, datu pilo bat eta jaso genituen, baina bakit eskolapiotan ibili zirela, bajeretan noski, halakok bazuela gelatxo bat ezakin hon eta uzten ziren, eta antolatzen zituzten. Eta euskaltegia, berez propio euskaltegi moduan hasteko momentua izan zen, hor zegoen mugimenduri guztia, jarriko dugu hemen fundamentu pixka bat, eta antolatuko gara, eta leku aurkituko dugu, eta ja modu, ez dakit maiztasun aldetik, eta antolatuago, eta Arturo Kampion, aldezarreko pisu horretan hasi zen, eta han ibili ziren hauek lanean urte batzuz, luzez, igual 10 edo olako zerbait, eta gero lokala erosi zuten orain duguna, Komedia Azkarrikan, eta nolabaiteko profesionalizazio garaia izan zen, eta hor izan zen benetan gaur egun dugun euskaltegiaren sorrera edo. Ez dakit argi utzi dudan, baina, lako... Argituko diguzu gehiago ere orain, hor badago guk gaztek hainbertze ezagutzen ez dugun kontu bat, eta da gau eskolena, ezta? Zer izan zen hau? Bai, hori, dokumentalaren hasieran hortik hasten da, ez? Dokumentala hasieran
Bada honek hartu dute parte, ez? Baina garai hartan irakasle lanetan eta antolakuntza lanetan aritu zirenak ere agertzen dira dokumentalean, eta han Elisabeta Garmendia kazetaria hemen ikasle zela unibertsitatean klaseak ematen aritu zen gau eskoletan, eta horrela azten da, ez? Dokumentalean bera hizketan aritzen da, eta gau eskolak ziren ematen genituen dira. Esan dizudan moduan, antolamendu oinarrizko horretan, klase gehienak eta, iluntzean, ez dakiz elkartuko gara, eta bat lanean, bestea ikasle, ez dakiz eta honek badakiz zerbait, elkartuko gara txaldean, 7, 8, gaualdean, ez? Eta orduan klaseak, beti ordutegi horretan izaten ziren klaseak, ero klasetik atera eta zer egin ipazu, alde zarrean ibili, pote bat, parranda, hau eta beste, eta gau eskolak esaten zitzaien, formatu horretan aritzen ziren, batez ere ordutegi horretan aritzen zirelako gehienak. Hortik tortzen da igual, Ika eta Ekako bestaren kultura hori, erraten dutela beti ez, parrandarako zaletasun handia. Bai, ez dakit, dokumentalean, ez dakit, aipatuko nuke, ez, sorrerako garai horiek jaso ditugu, eta beste alde batetik oso ideia garrantzitsua eta behin berriz errepikatzen dena, zera da, euskaltegiaren helburua oso argi zuten hasieran sortu zutenek, eta gero hori beste hori transmititu egin digute, ez. Euskaltegiaren funtzio nagusiena euskaldunak sortzea da, hiztunak ateratzea. Eta orduan euskal hiztunak behar ditugu, euskararen bizi berritze lan honetan, euskaraz ariko den jendea. Eta horra aipatzen dituzte, adibide asko, ordura arte, horrek zerikusia du klaseko metodologiarekin ere bai. Eta, baitzen jende asko, asko edo batzu behintzat, euskararen inguruan gauza asko zekizkitenak, euskaltzen dian ere ibiltzen zirena, baina gero, benetan euskaraz aritzeko gai ez zirenak. Gehiago filologo moduko akaso, ez? Ikuspegi gramatikal batetik edo ikerketa zientifiko batetik nahi baduzu, ez? Baina gero, benetan hitz egiteko eta euskara haien bizitzan nolabait modu naturalean edo sartzeko gaitasunik edo aukerarik izan ez zutenak, ez? Eta orduan, euskaltegiaren helburua beti hori oso ongi markatua izan da, hemen jendea, etortzen den jendea, euskaldundu behar dugu, euskara ikasi behar dute, baina berehala haien bizitzetan euskarak gero eta toki handiagoa izan dezan. Orduan, metodologia eta planteamendu guztiak hortara daude bideratuta. Saiatzen gara, beti hizkuntza ikasleen errealitatetik alik eta modurik hurbilenean lantzen, haien bizitzetan dituzten egoetan egokitzeko, lanbidea, familia, lagun artea, eta hor noski, ongi pasatzea eta parrandan aritzea klabea da. Beraz, euskaltegian jendeak ikasi egiten du, eta nik esango nuke, eta horrez gain oso ongi pasatzen du, ez, markatu. Ez dakit ikasle izandako jendearekin elkartzen garenean, beti jende gehienak denak ez esateagatik, beti ez aurra ditzen dira, euskaltegiko garaia ze gara, ze ongi pasatzen, beti oso oroitzapen onak izate ditu jendeak, eta ikasteaz gain, oso bizipen personal trinkoa izaten da ez euskaltegian aritzea. Sortuko gara hortan orain ere bai, baina hori baino lehen, horra aipatu duzun bertzegakoetako bat, metodologiarena, eta hor hasierako garai horietan ere egontzen alako, ez dakit, jauzi bat edo mugarritxo bat, nolabait ere metodologietan emantzelako aitzinamendu bat, ez? Hau da, baziren ordura arte akaso metodologia gramatikalago batzuk, ez? Gehiago, ez dakit, idazteko eta ikusteko, eta hor hasi ziren pixket garatzen zenbait, hoixen, ez? Solasian erakusteko bertze metodologia batzuk. Hor, dokumentalean aipatzen du Patxi Zabaletak uste dut dela, okerrez banago. Metodologia kontu horiek ez ziren hemen sortu, ez zituzten haiek sortu, ez? Ekarri egintzen, eta egia esan hizkuntzen irakaskuntzaren munduan, 70ko hamarkadan hori izan zen nik uste, planteamendu aldaketa sakona eta ez dakit nola esan, planteamendu metodologiko komunikatiboa esaten zioten edo esaten diote, eta horrek garrantzia ematen dio batez ere hizkuntzaren erabilera praktikoari, ez? Eta horren bidez ikasteari. Beti aipatzen da, aurrek nola ikasten dute, aurrek ez dute ikasten gramatika kontzeptuetatik, ez dute ikasten hau aditza da, bestea, ez dakit, subjektua edo objektua edo, erabiliz ikasten dute, ez? Eta, argi dugu denok ja euskaltegian heldu ondako planteamendua egiten dugula eta ez garela aurrak, baina bai nolabait hori izaten da erreferentzia, ez? Orduan, gu
Jende honek hori oso argi ikusi zuen hasieratik, lehen esan dizudanarengatik, zuzen ere helburua hiztunak sortzea baitzen. Eta orduan beti jende horrek izan zuen gaitasuna nik uste, bueno, jasotako igual hizkuntzak ikasteko molde zahar horiek kuestionatzeko eta zateko, bueno, zerrakin, aditzen zerrenda bat buruz ikasita, lortuko dugu ikasleek gero aditz horiek behar dutenean benetan komunikatzeko beharra dutenean ongi erabiltzea lortuko dugu, ez dakit ez, eta orduan, bueno, probatuko dugu eta ikertu eta ikusi eta zer egiten da, eta nola egiten dute hemen, eta ez dakit zer, eta hortik ekarri egin zuten planteamendu metodologiko hori, eta, bueno, gero bere garapena izan du noski, baina, bueno, gaur egun guk nolabait irizpide gisa horri jarraitzen diogu. Horrek erran nahi du, adibidez, hasiera maila batean, ez dela sobera zentratuko klasea nori nork zer den ikasten edo ez dakitalako bertze kontzeptuak hau da aditza da o aditz laguntzailea, gehiago zentratzen da hori, solastu, venga, entzun, ez dakit zer, alakoetan. Bai, gure amaitzat horrela planteatzen saiatzen gara. Gure klaseetan murgiltze planteamendua da, dena euskaraz egin behar da lehenengo egunetik, ikasle hori batzuetan gogor samarra egiten zaie, ez? Baina, bueno, gero berehala ohitzen dira. Eta bai, batez ere praktikan oinarritua. Hasieran lan handia eskatzen du irakaslearen partetik batez ere, gaztelania edo beste hizkuntzarik erabili gabe, dena euskaraz hasieratik zuzenean egin da. Guk baditugu garatua gure modua, gure prozedura, gure programazio bat dugu garatua, progresiboki, aurrera egiten duena, eta egia da, hasieran ikasleendako, txokante samarra izaten dela, baina bai, ideia hori da, praktikaren bitartez. Entzun eta hitz egin, entzun eta hitz egin, entzun eta hitz egin, ez? Eta, gero, idatzi, irakurri eta hori ere bai, baina nolabait bigarren maila batean edo protagonismoa batez ere ahozkoari, ulermenari eman da errepikapenaren bitartez, modu ludikoan, jolasak, antzerkiak eta, momenturen batean azalpen gramatikalak eman behar baldin badira, horrek egia esan askori lagundu egiten dio. Momentu batean, ulertzeko, bale, hartu duko eska, bale, baina, orain, erabili, ez, praktika eta hori da ideia, bai. Xabier, bueltatzen berriz historian atzera, beraz, sortzen da Arturo Kampion euskaltegia, zer mozko dira hasierak erran dut? Arrakasta du, etortzen da jendea hor klaseak hartzera? Bai, hori dokumentalean argi eta garbi esaten dute. Lehen aipatu dugunez, gizartearen egoera horrengatik interes handia zegoen euskaldunak, Iruñean ziren euskaldunak gehienak ziren herrietatik ona ikastera etorritakoak edo etxean ikasi zutenak eta oso gutxi ziren eta hemen bazen jende asko jakin mina ez eta oraindik ere oso ohikoa da ez, gure amatxik aitatxik bazekiten, baina gurasoi ez zieten pasatu eta guk ere ez dugu jaso edo gurasoek badekite, baina guri ez digute hizkuntza gutxitua izatearen ezaugarri nabarmenetako bat, ez? Eta transmisioan eten hori barkatu eta horrek berak ez jendea asko mugitzen zuen eta du, oraindik ere, ez, euskara ikastera. Orduan, hasieran nolakoak izan ziren oso arrakastatsuak jende asko ibiltzen zen euskara ikasten, hasieran hartu zuten pisu horretan ez ziren sartzen eta horregatik hartu zuten beste lokal hori. Eta oso jende gaztea, mentzena gaztea, 14-15 urteko jendea eta zaharrenak izango zituen 30 inguru, holako zerbait. Nire aita ere bai, baino gehiagotan kontatu dit Donostian ere, 16 urtekin sartu zela. Gaur egun, nik uste pixka eta harritzen digun kontua da, ez? Olako nerabe bat, 16 urtekin sartzea euskaltegi batean, bere kabuz, bere borondatez ikastera euskera. Baina baita ere, akaso Xabier, garai horretan batzuelako puntu subertsibo bat, ez? Ez dakit, estatu frankistaren kontrako nolabait ere, altxatze bat ere pixka simbolizatzen zuelako, ez? Gure hizkuntzan egitea, akaso askatasunarekin lotua zegoen, gaur egun ez dakit testu inguru berdina den. Bueno, ez dakit, garai hartan bai, kutsu hori bat zuen, zer esanik ez, baina orain nire nik esango nuke baduela, izan ere euskara hizkuntza gutxitua da, ez? Eta hizkuntza gutxitua, zergatik da orain hizkuntza gutxitua, urtetan eta urtetan mendetan esango nukenik izan den hizkuntza politikaren ondorioz,
bai Espainiako estatuaren partetik eta Frantziakoaren partetik. Euskaldunok hizkuntza politika horren ondorioz, euskaldunok guk geuk ere, askotan gutxietsi egin dugu geure hizkuntza eta sinetsi egin dugu amu hori, ez du zertarako balio honek, zertako, gero jaten zara eta ez dizu balio, irri egiten dizute, ez dakiz eta horrek horako hizkuntza politika azken finean hori hizkuntza politika da, mendetan mantendua, ekarri du askotan transmisioaren etena, eta hori argi dago, ez dakit, Garabidek egindako dokumental batean oso argi agertzen zen azalduta, Euskaldun izateagatik lotxatuta eta beren seme-alabendako askoz hobea zelakoan eta asmo on guztiarekin ez diot Euskara irakatsiko, azkenean hori zigorra ere bada, neurri batean, gero bizitza errealako. Hor ere, aipatzen da dokumentalean, nola erraten zieten zuek Euskaldunak, ez dakit nola erraten zien bai, esaldi klasikoa blan kristiano, horako gauzak eta horako, bai. Eta hori, mendetako hizkuntza politika izan da, baina gaur egun ere bada horretatik desenten ikuste, eta bai, euskaltegia sortu zen garaietan, frankismo garai, bukaerako garai, ez dakit mugitu haietan, bazuen noski subertxo kutsu hori, eta horrek jende asko mugituko zuen, segurazki, euskara ikastera. Baina, gaur igual otzanduago gabiltza, baina, goera, ez dakit, nik esango nuke, sobera ez dela aldatu. Azken finean, hemen gabiltza beti bigarren mailako herritar euskaldun izateagatik, eta horren aurka egiten jarraitu behar dugu. Nik emango zigun eztabaida luze baterako, hala ere, bai erraten aldugu konparaketa honetan 50 urte hauetan euskararen egoera haunitz hobetu dela aspektu handitzetan, Zeren dokumentalek ikusten bai egiten zitzetan deigarria nola hor agertzen zen batek aipatzen zuen, bera Iruñetik joaten zenean, garai horretan, aitzen bazen norbait euskaraz solasean, agurtzen zion, zeren erraten zuen euskaraz baldin badekin, ere ezaguna izanen da, eta gaur egun horrek erran nahi du, hor egon dela, aldaketa bat, pixket kuantitatiboki behintzat, jende gehiagoa dela eta ez dituzule euskaldun guztiak ezagutzen. Bai, hori dokumentalean irakasle lanetan aritutako lagun batek esaten du, eta gehienek kontu bera aipatzen dute, Sagarriok bera asko erabiltzen duen espresioa, Pamplonatik Iruñerako bide hori, eta lehenko egunean dokumentalaren aurkezpen, ez dakit, ofiziala, ez dakit nola esan, egin genuen. Eta laburra baita, 30 minutu inguru irauten du, eta gero solasaldi txiki bat egin genuen, eta Sagarri hori galdetu egin zioten, entzule edo ikusle batek. Ez dut, Pamplonatik Iruñerako bide horretan nola gaude, zer uste duzu, eta Sagarriok erantzun zuen, hurbilago gaude, garai hartan, baina hurbilago gaude Iruñetik, Pamplonatik abiatuta, baina oraindik tarte luzea gelditzen zaigu, eta oraindik ere hurbilago gaude Pamplonatik Iruñetik baino, ez da. Beraz, bai, neurri batean, pozgarria da, egindako bidea, izan ere gu, 50 urte eman ditugu helduen irakaskuntzan, euskararen irakaskuntzan, pozik gaude harro egindako lanaz gure ekarpena garrantzitsua izan dela uste dut, hain zuzen ere denek aipatzen zuten, Sagarriok esaten zuen, Pamplonatik Iruñerako bide horretan, esaten du euskaltegia ez dakite, autoa jarri duena da, edo zapatak utzi dituena, eta besteak luziok irakasleak ere esaten du, hasi zenean, bera gainera euskaltegiko ikasle izan zen lehenengo, euskara ikasi zuen, eta gero irakasle aritu zen urte luzez, eta esaten zuka, ni hasi nintzenean euskaraz somatzen baldin manuen norbait karrikan, eta begira, ezagunen bat, eta gaur ez da hori gertatzen, eta esaten, aldaketa horretan gure euskaltegiak egindako lanak, bada zerbait, badugu nolabait lortutako horren zati baten ardura edo gurea da. Baina, tamalez, eta guk beti esaten dugu euskaltegiak hiltzeko jaio zirela, oraindik bide luzea dugula iruditzen zaigu egiteko. Bide luzea. Errainiteke Iruñean euskaldundutako, euskaldun berri haunitz, segurazki ere Arturo Kampionetik pasa ditula? Bai, dudarik gabe. Bai. Eta hori da guretako pozgarriena, ikasle izan dako norbait ikusi edo norbaitekin elkartu karrikan, eta urteak igual ikusi gabe, eta euskaraz aritu berarekin, eta guk lagundu egin genion. Azken finean, hor metodologia hitz egin dugu lehen, eta beti eztabaida ez dakitzen, ikasleek
ahalegin handia egiten dute, eta gu bide laguntzaileak gara, gure lana ahalik eta hobekin egiten saiatzen gara, haien lan personal horretan laguntzeko, ezta? Eta bai, dudarik gabe. Bueno, gurea, klaro, 50 urte bete zituen joan zen urtean, eta zaharrenetakoa da, Iruñeko zaharrena uste dut, baina ez bakarrik gurea, noski, duen euskalduntzean beste euskaltegi batzuk sortu ziren gero, eta asko dira, eta lan bikaina egiten dugu denon artean, eta bai, duen euskalduntzea, bueno, garrantzitsua da, Pamplonatik Iruñerako bide horretan. Pausuak emateko. Eta hor gainera, batzutan solasten garelik hizkuntzaz ematen du hori, ez? Ez dakit nolatan, mezuak bidaltzeko erramienta huts bat izango balitz bezala, ez? Tratatzen dugu hizkuntza, baina hori baino eixe gehiago da, ez? Eta harremanak nola sortzen dituen, eta gure, nolabait ere, bizitzak eta gure existentziak ardazten ditu. Eta horregintzat deigarria eta emozionantea agertzen da dokumentalean ikasle bat, ez? Euskaldun berria, sartu zela ikastera euskera, eta kontatzen du bera unkituta, ez dakit zenbat urteren ondotik, aietu zela, ez? Egako atariraino, gerotzuen gain ditu, baina atariraino, eta kontatzen du unkituta, eta nik uste dut, ostra, ez? Horrek erakusten duela, ibilbide hau dela zerbait gehiago, ez? Ez da bakarrik textbook batean euskera edo hizkuntza bat ikastea, ez? Bai, dudarik gabe, esan dugu, ez? Hizkuntza ez da, zer dakit nik, museoko armairu batean hor gordeta, ez? Eta kanpotik ikusteko den zerbait, ez? Hizkuntzak komunikaziorako ez ezik, beste gauza askotarako ere balio du, besteak beste, geure identitatea definitzeko ere bai, geure historia ulertzeko, eta inor baino hobeak edo okerragoak izan gabe, geure burua hobeki ulertzeko eta onartzeko, ezta. Eta gero ikasleek euskaltegian egiten duten bidea, esan dugun bezala, bizipen oso trinkoa izaten da, urteak ematen dituzte euskaltegian, ordu asko ematen dituzte euskaltegian ikasleek eta klasean eta taldeetan izugarrizko giroa. Sortzen da oso adiskidetasun giroa, konfiantzazko giroa, klasea da, baina gero klasean hitz egiten dugu gauza guztiez. Eta hor ateratzen dira bakoitzaren realitatea, tristurak, pozak, bizipen onak, txarrak, eta horri gehitzen badizkiozu festak, afariak, parrandak, barnetegi, ez daki zer, oso erlazio polita sortzen da jendearen artean, eta horregatik esaten dut jendeak ikasi egiten du euskara, baina horrez gain oso bizipen trinkoak izaten ditu, eta gerora oroitzapen oso onak izaten ditu horretaz. Zeona, beharrezkoa hizkuntza gutxiagotu batean, behintzat, hartzea ilusio horrekin hizkuntza hori. Badire, nik uste adibideak, adibidez gaelikoa noiz baitera ditu dut, erakusten dela bertzen modu batean, arronta akademikoa, baina gero ez du jendartearen partetik, hoixen, ez da hola ikusten, ez da begi hoiekin ikusten, ez da hola bizitzen, euskararekin ez da gertatzen hori. Xabier, zuzendu idazu okertzen naiz, badire erraten alguna kaso bi etapa handi zuzendaritzaren aldetik, behintzat Patxi Zabaleta hasieran, gero Sagrario Aleman, motzean, laburrean, zer uste zu ekarri zuela bakoitzak edo zer ekarri zion euskaltegiari bakoitzak? Bai, hor lehenengo zuzendari ofiziala edo Patxi Zabaleta izan zen, eta bere ondotik Iñaki Zabaleta, gero etorri zen Sagrario urte luzez aritu zen eta jubilatu zenean 2017an edolako zerbait. Egia esan guztioi kriston beldurra sartu zitzaigun, nola egingo diogu orain honi aurre, Sagrario gabe. Eta, han prozesu bat egin genuen denon artean, eta azkenean 3 laguneko zuzendaritza talde bat aukeratu genuen, eta horrela ari gara orain arte ez. Orduan, hasierako haiek, Zabaleta, Patxi eta Iñaki ere bai, belaunaldiaren meritu aipagarriena nire ustez horixe izan zen, ez? Proiektuan martxan jarri zuten. Gau eskola horiek guztiak eta eskola txiki eta erdizka antolatutako horiek hartu, eta venga. Xabier, galdera txiki bat, por cierto, garai horietan ilegala zen, nola, legala zen euskaraz erakustea momentu horietan? Bai, legala, ez legala, egia esan, juridikoki ez dakit, baina ez, nik uste dut alde legaletik ez zela, ilegalik ez zela.
baina pentsatzen dut oso susmagarria izango zela batez ere zenbaiten dako, eta bodere faktikoen dako, eta izan ere dokumentalean aipatzen da. Poliziaren redadak eta txilotzeak eta etengabeak izaten ziren, eta igual legalki ezin zuten olako jarduerarik debekatu, mugatu edo oztopatu, baina ez legalki bai, eta orduan, jazarpena bai, izan zen urteetan guztietan. Eta lehen esaten ari nintzaizuna, hasierako hien merituan ikuste proiektua sortzea eta abiaraztea izan zela, gero Sagrario berak aipatzen du, berak oso pertsona funtsezkoa izan da euskaltegirako, baina berak beti aipatzen du ez dela bakarrik bera izan, talde lana izan dela, ez dakiz zer. Nik esango nuke berak lan izugarria egin duela, eta berari esker biziraun duela euskaltegiak eta mantendu dela bizirik ez. Eta urte horietan, Sagrarioen lehenengo urte horietan, aipatzen da dokumentalean, nolabaiteko profesionaltasun handiagoa edo lortu zen, eta hortan ja egonkortu zen jarduera, irakasleen lan kondizioa pixkat hobetu, beti geure miserietan, baina, eta nik uste dut hori izan zela, eta gero, orain ari garen artean, proiektuari segida ematea, eta lehen esan dizudan bezala, Iruñetik Pamplonako bide hori luzea dugu oraindik, eta ahalik eta hobekien eta azkarren egiteko asmotan. Zein errango zenuke, Xabier, orain, hasten den etapa berri honetan, edo datozen urteetan, zein errango zenuke dela, burutan duzuen erronka bat, edo egiteko bat, edo zer duzu? Erronka gurea bakarrik ez da, euskararen, helduen euskalduntzearen sektorea, ez da, orain dela 50 urtekoa. Zorionez, alde batetik, tamalez beste batetik, ez. Jende gehiagoren gana iritsi behar dugu, jende gaztearen gana. Lehen esan dugu, gu hiltzeko jaio ginen, baina oraindik lan handia dugu egiteko, eta bide horretan, Iruñean, Nafarroan, jende gehiena ez da euskalduna. Eta nola lortuko dugu jende hori euskalduntzea, hortan ari gara, horixe gure erronka nagusia. Horixen da galdera. 50 urte, 11 istorio, hortxen dokumentala, hemen gaur ez gara sartu, baina horre ere kontatzen dira hainbeste anekdota ere urte horietakoak, interesgarria, nik uste dute polita, ikusteko nola izan den prozesu hori, eta euskararen mundutxo honetan, nolabait ere ardatz zentral baten, Arturo Kampion euskaltegiaz, pixke gehiago ezagutzeko, hortxen baduzue aukera, ez dakit Xabier, nonbaiten eskuratzen aldeen dokumental hori? Interneten dago. Gure webgunean, Arturo Kampionika euskaltegia jarrita hortxe, YouTubeen jarrita 50 urte 11 historia hortxe agertuko da. Hau guztia kontatzen gaurkoan, plazer handiz, Xabier Martínez de Lezea, gaur egun, Arturo Kampioneko irakaslea dena. Xabier, mil esker handiz. Zuei. Ikus ditzagun, Iruñeko udalerrietako albisteak. Atarrabian, Martiketeko udal kirol instalazioetan aire zabaleko igerilekuak, birmoldatzeko proiektua idaztea, eta segurtasuna eta osasuna koordinatzeko eta obrak egiteko zuzendaritza fakultatiboaren eskaintzak aurkezteko epea plazaratu dute, 2023ko otsailaren 6 arte. Eta Zizur Nagusiko udalak, iaz 2022an, 34 ezkontza zibil egin zituen, aurreko urtean baino gutxiago. Uztaila eta abuztua izan dira hilabeterik eskatuenak, hilabeteko 5 ezkontzekin. Eta horretaz gain, urtarrilaren 23tik 29ra Zizur Nagusiko udalak abiadura kontrolatzeko kanpaina eginen du udalerrian. Eta Iruñean Ester García Urquijoren Canción por Margarite argistalazio soinduna dago Ciudadela Laban erakusketa moduan. Margarite Durasek idatzi eta zuzendutako India Song filma ikusteak eragindako esperientzia sentsoriala birsortu nahi du artistak. Horrez gain, udalak ordaindutako zenbatekoa itzuliko die asteazkenean eta
hortzegunean elur denboraldiagatik bertan berak eratu zen eremu urdina ordaindu zutenei. Eta azkenik Iruñak bere kalkulagailua aurkeztu du Fiturren ospatuko diren ekitaldien karbono aztarna neurtzeko. Antolaketa iraunkorragoa errazteko tresna gisa. Iruñeko udalak baita ere DTI bereizgarria jaso du helmuga turistiko adimendunaren metodologiaren alde egindako apustuagatik. Hauxen dena gaurkoz magazinean Hortziral honetan gu bagoaz asteburuan deskantzatzera eta astelenean printzipioz hemen egonen gara. Ordurako bazegoen metodo moderno bat euskara irakasteko. Patxi Altuna jesuitaren euskara ire laguna. Liburuaren azaleko marrazkia ere berritzailea zen garairako. Hitzaurrean Altunak aitortzen du ingleseko metodo bat izan duela eredu euskara ire laguna sortzeko. Gero, bigarren partea, zen nolabait Iruñan ziren euskara klase guztiaiek, haie guztiak, hartu eta lokal berean edo emateko proiektua. Eta horrela hasi ginen. Urrengo urtean hartu zen alokairuan baita ere konpainia kaleko 24 zenbakiko bigarren pisua, 300 peseta hilabetean, eta hor bazeuden ja 4 ikasgela bezala. Pisuak bazuen komuna bat Hitchcocken pelikula batekua. Bulego txiki bat eta hor hasi ginen biltzen 72-13 urtean. Hasieran bai 8 lagun izan genituen, baina gero 12, gero 20 piko, gero 80 pasatu ginen, eta gero nik ez dakizen batetara. Garai mugituak ziren 70ko hamarkadaren hasierako haiek. Gerta ziteken, adibidez, gau eskolatik irten ondoren lagun batek Gaztelu plazan zeukan boardilara joan, timbrea jo, eta ate ireki zutenak zure gainera etortzea pistola eta guzti. Poliziak baitziren. Detentzio asko, atxiloketa asko, Arturo Kanpeonera etortzen zen irakasle eta ikasleen artean, eta behin ni ere manifa batean harrapatu ninduten eta esaten zidaten. Ikasleak harrapatzen genituen, irakasleak ere bai, orain harrapatu zaitu guzu. Garaiak oso konbultso ziren eta jendeare bai bazuen, nik uste du konpromiso bat sozial, ez? Jendea bai zen, ere bai, militante. Iduritzen zitzaigun, elkarte merkantila eginda, soziedad anonima, alegia eginda, pixka bat apolitikoa bezala, itxura apolitikoaren hartuko zuela, eta gutxiago jazartuko zutela, gutxiago persegituko zutela. Egia da, horrela gertatu zen. Ondoreko urteetan, 75an da, 76an da, horrela ja beste gauza bat zen. Iñaki Zabaleta, urte haiek oso indartsuak izan ziren alde guztietatik, eta jendearen parte hartzea handia izan zen, grinatxua eta baita ere botere erakutsiz. Aldatuen betire urte gutxi xamarrean desente. Ja urte horietan karrikan eri norbetik esan balit hablen kristiano nik ere botako nizkioken. Ikurriña legeztatu zuten, Espainiko legebiltzarrean, parlamentuan, kongresuan legeztatu zuten, Ikurriña topatu genen, Ikurriña egitzen guen, gutxi zeuden. Eta txiki bat lortu genuen, nomaiken, tamaina txiki bat. Eta lortu genuen, eta, bueno, antxe, mazta hundien, Ikurriña txikie, eta jaginen, kanpoan jarri ginen, kuadrilla bat, 6-7 pertsona jarri ginen, eta txaloak egin, da Euskal Herria, eta gora Euskal Herria, eta gora Ikurriña, eta gora inaugurazioa horixe izan zen.
ordurako ja harremanetan geunden, Iruñeko gizarte sozialarekin esate baterako, San Fermin aurrean peinak egiten zuten arialdi bat zezen plazan, Arturo Kanpionekin batean, hori egin zen hainbat urtetan. Peinek konpartxekin hasi ginen antolatzen desanien, zerretik ez du egiten jaialdi bat. Arturo Kanpion eta peinak. Zezen plazan. Eta ekarriko dugu izualizko espektakuloa. Eta dirua bilduko dugu eta dirua banatuko dugu bion artean. Iruñeko peinak gaine euskal zale, denak ziren, eta bai betzen nola ez. Munduko marka egingo zuela esanez, Iñaki Perurenak 200 kilo goratu zituen, altxatu zituen eskubakarrarekin. Izan duzen, eskubakarrarekin 200 kilo bizkarrera altxatzen zen lehendabiziko aldia. Herritik kanpo euskararen munduan bizimodu berri bat esploratzeko asmoz iritsi nintzen Iruñera. Pozez, ilusioz, utopiaz, lanerako gogoz, indarrez beterik. Material batzuk jaso eta biharamunean lanera. 1000 ikasletik gora zebiltzan Kanpionen orduan. Modan zegoen euskaraz ikastea garai hartan eta jendearen ikasteko ilusioa nabaria zen. Kanpionen, 500 pezetako bonoa erosi behar izan genuen komediasko lokalak ordaintzen laguntzeko. Urteusik izan zere, Arturo Kanpionen milaka, Irun zere, berke emantzuten dirua, eta partizipegiti hau erosteko. Lokalaren erosketa izan zen herri ekimena. Orain oso modan dago crowdfunding. Wikipedian jartzen zu crowdfunding. Eta zaten dut, hasi zen Estatu Batuetan, 1980an, askoz beren dago Euskal Herrian bagenuen. Eta Iruñeko jendea, Iruñeko euskaldunak eta euskaltzarreak egin ziren etxe honen, lokal honen jabe. Kalean oso urte latzak izan ziren haiek. Hildako ugari ekintza armatuetan zein polizia operazioetan edo gerra zikinean. Lehen jonkiak, gaindosiak, hildakoak, euskaltegian ikasle zein irakasleen atxilotzeak, ekintza horien balorazioetarako ikasle eta irakasleon batzarrak. Noizbait argia ikusiko algenuen. 1981ko otsailaren 23an, okerrez banago, jakin genuen Tejerazoa etorri zen. Sartu zen parlamentuan, Espainiko Madrileko parlamentuan, kongresuan, eta karo guk eskatuta geunden. Hemen izu harretzen, 1000 ikasle gutxi gura berak genuzkan, eta 1000 ikasle horien helbideak, telefonoak eta datuak zeuden. Eta orduan, Iruñen zabaldu zen zurrumur bat, jadanik eskuindarrek, ultraeskuindarrek, fasistek, egin zutela zerrenda jendea harrapatzeko, eta dena. Zurrumur izango zen, baina seguro ere lehendik bat zegoela. Eta hartu nituen ikasleen zerrendak, zerrantza daukat edo mertxik edo nik, baina nik uste dut izan nituela hartu nituen zerrendak, eta eraman genituen Arturo Kanpionetik atera eta babestera jendearen segurtasuna babesteko. Sagrario Aleman, 2. atala. Sasoi hartan, ziklo aldaketa bat gertatu zen Kanpionen. Iñaki Zabaletak zuzendaritza utzi eta Sagrario Alemanek hartu zuen. Zuzendari berriak euskaltegiaren funtzionamenduaren estandarizazioari ekin zion irakasle guztion onespenarekin. Neurri batean zuzendaria bai eta kanpora begira eta behartzen olako irudi bat, baina talde batek antolatzen zuen esaten aldugu, taldearen kontzeptu hori sartua zegoela, bai eraketan eta bai didaktikan. Beraz,
Bai, aurpegia ematen dudan edo kanpora begira irudia nere aterako da, baina talde bat ari da hemen gauzak antolatzen eta lanean. Eta gero, esaten gero, 4 urte edo 2 urteari eta gero ikusiko dugu. Gero berriz egin genuen botazio eta ez segitza zuzuk eta horrelaxe segitu nuen urte luzetan 2017 arte uste dut. Garai berean, AEKan hartutako erakunditzearen aldeko erabaki tinkoaren aurrean zenbait zentrok agertu genuen desadostasunak ondorio traumatikoa ekarri zigun. AEKatik kanporatuak izatea. AEKaren barnean iritzi oso diferenteak ziren nola funtzionatu behar zuen horrelako batek. Guk apostu egiten genuen koordinakunde baten aldea. Hau da, behar du euskaltegi bakoitza independentia izan. Independentia koordinatua, baina independentia beste euskaltegietatik. Eta batez ere, independentia behar du beste edozein erakundetatik. Administrazio, alderdi politiko eta guztietatik. Luzio Tabar, 2. Guk gure planteamendu propioak genituen. Eta ez genuen inolako estrategia politikoaren menpe egon nahi. Euskaltegi batek helburu bat du eta helburu hortarako bizi behar du. Orduan, independentia behar du beste guztietatik. Eta hor sortu zen ikuste dut eztabaida nagusia. Eta hor, urtetan borrokan aritzen ginen, baina momentu batean dirua kontrolatzea erabaki zuten. Dirua kontrolatzen baldin badizute, akabo autonomia eta bide propioa. Eta guk horria planto egin genuen ez. Oso urte gogorrak izan ziren urte pare bat, horrek galarazten zigun guztioi lana behar bezala egiten, beraz bota gintuzte, mintegi batean. Triste alde batetik, eta beste alde batetik pozgarria. Jesus, Maria eta Jose, hau pakea, hau pakea. Bueno, ja nolabait kendu dugu zama bat, gure artean tentsioa sortzen zuen zerbait, eta bai batzuk eta bai besteak ere, nik uste dut, ja, gure lanean buru belarri sartzeko aukera handiagoa izan genuela, eta gu behintzat ika bezala ilusioa handiz heldu genion honi. Eta garbi izan genuen berriz ere zertzen gurea zen euskara irakastea hiztunak ateratzeko. Ordurako, kanpionen, bagenuen bertan sortutako programazioa eta aski osatua zen. Komunikazioa zen helburua hasieratik, ikasleen arteko komunikazioa. Goloso lehenengoa. Nola hasi ginen esaldiak buruz ikasten, baina batez ere jolasten eta abestu ikasten genuen, eta arduen oso modu atseginez. Eta nik uste dut oso ongi egiten genuela, egoera normaletara jotzen genuela, ez? Antzerkietara nolabait esateko, ez? Egoera normaletan gertatzen aldena kontatzera, eta jendeak ikasi egiten zuen. Hiztunak erdietsi behar ditugu. Ez euskeraz badakiten personak, bezik eta hiztunak. Hau da, importantea, azken batean, nik uste dut beti etxe honetan garbi izan dugula, garai hartatik gaur egun arte, euskaraz hitz eginen duten jendeak behar ditugula, karriken euskaraz hariko direnak, eta horretarako importanteak, edozein hizkuntzetan bezala, importanteena da belarria eta ahoa edo mingaina. Klaseetako berariazko materialaz landa, material osagarriak ere prestatu genituen. Klasean ikasitakoa finkatzeko txantxaka entzungai mailakatuak. Euskal Herria irratirako sorturiko tirrikitarraka eta euskara mintzagai saioak. Gure programazioak ezagunak ziren guk baino baliabide gehiago zituztenen etxeetan ere. Txantxaka. Ikako Arturo Kanpion euskaltegiko egindako entzungai eta ariketak. 5. urratsa. Sarrera. Zine
Zintau eta liburuxka ez dira etxean ikasteko metodo hoietakoa. Zer dira ba? Klasean ikasi duzuena, gero etxean praktikatzeko laguntza. Horixe, besterik ez. Horrela hasi ginen lehenengo kasetekin eta zintakin eta gauza horiekin denakin, ez? Batzutan ikasleek gorrotatzen zituzten zinta horiekin, grabazioa gu geuk egiten genituen, orduan hori ere azpimarratu behar da, ez? Bestalde, Euskalduntze prozesuko eskolez gain, Euskararekin zerikusia zuten beste zenbait gairen ingurukoak ere egiten genituen euskaltegiaren eskaintza handitzeko. Orduan horrelako ekitaldia asko egin ziren, bai hitzaldi aldetik, musikariak edo ekartze aldetik, alde horretatik beti loturik egon gara euskalgintzan inguruan gertatzen zen guziarekin. Inguruan, ez du esan nahi Iruñan bakarrik, baizik eta Euskal Herriko beste puntu batzutan ere. Hau da, nolabait zer zegoen euskaraz, zer egiten zen, ze proiektu zeuden bidean, guzietan ikuste dut modu batez edo bestez informaturik egoten ginela denok eta algenuen neurrian parte hartzen genuela laguntzen guziaguta. Euskarazko kultura ekoizpena bultzatzen ere ibiliak gara. Asiz Kurmenetak esate baterako, geurean zebilela argitaratu zituen bere orduko novela grafiko zenbait. Euskaltegiko kartelak, egutegiak, afitxak, txapak eta bestelako lan ugari. Pantailaren aurrean pasa behar duzu eguna, teklatua sakatzea hoixe da zeure lana, automata bezala sentitzen zara askotan, eta bapatean zure burbuinean doinu goxo bat entzuten da. Ikaratu beldurrik gabe diskoa ere kaleratu genuen Euskal Herriko hainbat talderen laguntza. Maitea gaur hartu dugu, gure bideko laguna. Garai hartako beste gertakizuna aipagarri bat, Zaldiko Maldiko elkartearen sorkuntza izan zen. Elkarlanean aritu gara hasieratik elkarte honekin, eta hainbat jarduera gauzatu ditugu urtez urte elkarrekin. Santageda bezpera, zenbait ikastaro, antxe paratu izan dugu gure ostatutxoa ere Sanferminetan, gure baliabide ekonomiko urriei laguntzeko. Geroztik, Zaldikon izaten da Euskaldunon topagunea. Betidanik, aur garaitatik dutentzuna Arturo Kampion euskaltegiaren izena. Iruñean, euskararen munduko erreferentzia garrantzitsuenetakoa dela esango nuke. Gure gurasoak eta beste senitarteko batzuk ere, bertan ikasle arituak ziren. Ikasle garaietan, klase gutxi batzuk ematen hasi, eta ez dakit oso ongi nola, euskaltegiko langile bilakatu nintzen. Segurazki, zerrikusi handia izan zuen horretan, jarduera hau zoragarria izateak, naiz batzuetan nekea eta negarra ere eragin. Eta euskaltegian aritzea zoragarria baldin bada, hori zalantzarik gabe ikasleei esker da horrela. Ikasleek euskara bereganatzeko izaten duten ilusio hori da gure motorraren erregai nagusia.
nerabean, kortatu, gero negu gorriarekin entzuten hasten bazara, eta duzu kuriositate hori, ez beti itzultzen eta letra bilatzen, ulertzeko zer entzuten ari zaren. Lorena Gil, bigarren toma. Pentsa, goizeko zazpietan etortzen ginela, goizeko zazpietatik bederatziak arte, zuen ahalmenak gu esnarazteko, nolabait esateko, eta izugarria izan zen. Egin nun lagun berriak, eta batez ere giroa oso polita, alaia, eta zegina, naiz eta ona etortzen ginen ikasteko. Arazoak edo eguneroko gauzak kanpiongo atetikat geratzen ziren, eta 2 ordu horietan hemen algintzen ginen ikasten eta ongi pasatzen, batez ere hori, ongi pasatzen. Lehengo kursua bukatzerakoan, antolatu denuen afari bat, Saldiko Maldiko elkartean, oso ongi atera zen afaria, primera pasatu denuen, eta orduen, pentsatu denuen, ez dakit nor galdetu zen zergatik, ez du holian behin afari bat euskara lantzeko, eta mantentzeko, eta ongi iruditu zitzaigun. Hortxe duzu. Hemen dagoa taldea, Jose Luis, ni neu, Sagrario, Piluka, Juanjo, Malusa, Praizku, Larrion, eta Peio Atxe. Eta oraindik elkartzen gara. Iker Mondiñano. Hemen euskaltegian ordu asko pasatzen dugu ikaslekin, ordu asko. Astean ordu gehiago pasatzen dut ikaslekin nire kuadriarekin baino. Kuadria bat sortzen da hemen, eta benetan diot, kuadria harremana da, elkarri trapuzikina kontatzen dizkiogu, etxeko gauzak, parrandako gauzak, ligoteoak, oso polita da. Aitziber Monreal Antzin. Enuen alakorik espero, egia esan, lehendabiziko egunetan harrituta joaten nintzen etxera, zenolako giroa dagoen, zenolako harremana dagoen, irakasleen artean, ikasleekin, beste leku batzuetan ibilien nintzen lanean, eta ez zegoen olako girorik. Orduan, lehendabiziko astetan, iristen nintzen etxera flipatuta, ez dakit ze giro, ze katxondeo, zegoen denon artean, eta nola hartu ninduzuen, ez? Eta, oso gustora. Arturo Kampion euskaltegia, 50 urte euskara zabaltzen. 50 urte amaik histori, nor-nori norta nor-nori, baina pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. 50 urte amaik histori, nor-nori norta nor-nori, baina pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. Ongi bizi nintzen Medellinen, zu azaldu zinen, talkarrekin maite mindu ginen, Iruñera txinak, euskararen grinak, kolombiarra klaseko erreginak gustora, eskalderan gora, joaten ginen, euskategiko txokora, lehen itxarra, gero barra, euskara, mezabaritu atzen du kolombiarra. Ni beti pentsatu nuen, euskara agian galtzear zegoela garai hartan, baina nire erruagatik ez da izanen. Eta hori erabaki eta hola sartu nintzen mundu hontan. Egun batean, sartu nintzen euskaltegiko atetik, eta euskararen ibaira bota nintzen, ia igeri egiten jakin gabe, eta ia konturatu gabe euskaltegiari ikaslei eta ikaskidei esker, lortu nuen egako atari frogara iristea. Gainditu ez, baina iritsi bai, eta niretzat, momentu importante zen, bai. Euskaltegia izan da zerbait dinamikoa, aurrerari begirako zerbait, ez? Eta mementu honetan halaxe da, ez? Euskaltegi honek baditu bere ateak irikita gauza askori, ez? Eta poliki etorkizunean nabarituko da hori. Nik 20 piko urten nuela,
kalean euskaraz entzun, eta automatikoa agurtzera joan. Banekien ezaguna izango zela. Eta egun oso bestelako egoera da. Bueno, eta, bueno, pues, bestelako egoera horren zati baten erantzuleok gu gara. Pamplonatik Iruñerako bidea egiteko, ez dakit, oinetakoak eman dituena, edo autua jarri duena, nahi duzun bezala. 5 hamarkada joan dira, geure aurrekoek egitasmo hau martxan jarri zutenetik. Eta urte horietan guztietan egindako lanak, gainditutako zailtasunek eta lortutako garaipenek erakusten dute aurrerantzean egin beharreko bidea zein den. Arturo Campioni berari aur talde batek esan bezala, batzuk badoaz, baina besteok bagatoz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.